Hemendik aurrera 2 eta 3 aldiz pentsatuko dute ikasleek kopiatu edo ez kopiatu. Aldiz dutela asignatura hori suspenditu. Espediente bat irekitzen dizute edo aldiz dute karreratik kanporatu. Horiexek azterketa kopiatzearen ondorioak. Zorroz jarri dira Nafarroako Unibertsitate Publikoan eta zintzotasun akademikoaren aldarrikapena sinatu dute ikasleek. Idatziz konpromisoa hartu dute, gainditzeko xedez ez dutela inolako iruzurrik eginen. Es triste que tengamos que ir a la sanción. Errektore ordeak dio tristea dela zigorretara heldu beharra, baina irakasleek bermatu behar dutela ikasleek edukiak bereganatu dituztela, eta tamalez horixe dela bidea. Behar bada ikasleei sinararazi dieten dokumentua irakaslei ere sinararazi beharko liekete, izan ere irakasle haunitzek ikasleen lana kopiatzen dituzte. Duela gutxi Auzitegi Gorenak Murtziako katedradun bati 5.000 euroko isuna jarri dio liburu batean ikasle baten tesia plagiatzeagatik. Kasu harrigarriagoak ere gertatu dira. Alemanian Defentsa eta Hezkuntza Ministroek dimititu behar izan zuten euren tesietan plagiatzeagatik, eta Hungarian presidenteak berak dimititu behar izan zuen gauza beragatik.